Arluixet iztegi entziklopedikoak onela definitzen du gaurko hitza. Gozotegi izena. Gozo den da, gozoak saltzen diren den da. Uzeiren sinonimoen iztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu gozotegi itzaren Gozo den da. Hainbat iztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola den jakiteko, orra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Xavier Mendiguren elizegiren amasei ipuina modiozko liburutik pasarte bat hartu dugu gaurkuitza testu inguruan kokatzeko. Gidatzen doala, alako batean gelditu, doble filan aparkatu, Pareko gozotegian sartu eta segituan bonboi kaxa handi bat besotan kotxera itzultzen ikusten dugu.